1 2 3, 1 2 3, probatzen, bai. Hemen Joxe Miel Barandiaran, Ata zuzenean, nire bizitzako unerik esanguratsuenen berri emateko. Familia apal batean jaio nintzen, oso herri eder eta xarmangarri batean, kondeira fantastikoz inguratuta. Baina egun batean, herritik joan nintzen, ikastera. Nire lehenengo indusketa lanean, Euskal Herriaren historiaurreak eta euskal mitologiak lotura estua dutela erakutsi nahi izan nion munduari. 1916ko udan, Argarbiko trikuharriaren aurrean nengoela, sator zulo bat topatu nuen. Hura astindu eta zer aurkituko eta giza masailezur bat. Orduan, artzain apal bat ikusi nuen mendian zihoala. Eta inguru hartan bizi ziren jentilei buruzko kondairarik ezagutzen ote zuen galdetu nion. Gelditu eta pentsatzen jarri zen. Ondoan eseri zitzaidan eta kontatzen hasi. Behin, jentilak mendian dantzan ari zirela, hodei bat ikusi omen zuten. Ez zen beste hodeiak bezalakoa. Diztira egiten zuen eta oso bizkor hurbiltzen ari zen. Jentil jakintsuarengana jo zuten erantzun baten bila. Hodeiari begiratu eta honela esan zuen jentil jakintsuak. Jaio da Kismi! Iritsi da gure arrazaren amaiera! Eta jentil guztiak korrikan hasi ziren eta harri handi horren azpian sartu. Hain zuzen ere, ni eserita nengoen harriaren aldera zuzendu zuen artzainak. Hatza. Orduantxe ulertu nuen zeinen lotura estua duten Euskal Herriaren aurrehistoriak eta euskal mitologiak. Masailezorra aurkitu ondoren, inguruan zenbait indusketatan lanean ibili nintzen, eta aurkikuntza oso esanguratsuak egin nituen. Tartean zenbait eraikuntza megalitiko ezberdindu nituen. Trikuharriak, mairu baratzak, menhirrak edo zutarriak. Euskal Herriaren Alde izeneko aldizkarian argitaratu ziren nik egindako indusketa haiek. Garai hartan Telesforo Aranzadi antzeko indusketa batzuk egiten ari zen. Eta nirekin harremanetan jarri zen, elkarrekin lan egin genezan. Enrique Eguren ere gonbidatu zuen indusketetan parte hartzera. Horrela sortu zen historiaurrea ikertzeko Aranzadi Barandiaran Eguren hirukotea edo taldea. Elkarrekin prospekzio, indusketa eta ikerketa ugari egin genuen. 20 urtetan aurkikuntza garrantzitsuak atera ziren haietatik, eta Europan barrena eman genuen haien berri. 1936an Espainiako Gerra Zibila piztu zen, eta orduan banandu egin behar izan genuen. Inoiz ez genuen berriro elkar ikusi. Oraindik gerra betean geundenez ezin nuen jarraitu ikerketa lanekin, baina ez hori bakarrik, ordura arte egindako lana zalantzan jarri zen. Errepublikanoek gogor kritikatu ninduten printzipio erlijiosoak nituelako, eta falangistek berriz zalantzan jarri zituzten nire ikerketa zientifikoak, euskaldun nintzelako eta nire herria maite nuelako. Tamalez, bizi izan dudan garaian, apaiztasuna eta Euskal Herriarekiko maitasuna ez ziren begi onez ikusten. Mundua zabala da, ez zait txokoren bat faltako nire lanekin jarraitu ahal izateko. Hitz horiek esan nituenean konturatu nintzen, iritsi zela hainbeste maite nuen lekutik beste leku batera joateko unea. Egoerak okerrera egiten zuela ikusita, nire jaioterritik alde egin behar izan nuen. Mutrikun txalupa bat hartu, bapore bat, beste 45 iheslarirekin batera, erbestera joateko. Izarrek beren bideari jarraitu zioten, itsas zabalean isilik, eta gu gure herri maitetik urrunduz gindoazen. Zalantzarik gabe, bidaia tristea izan zen. Donibane Lohizunera iritsi ginen, zer egingo genuen eta zer gertatuko zitzaigun jakin gabe. Biarritzen bizi izan nintzen lehenengo urteetan, gero Sarara joan nintzen, eta bertan nire iloba Pilarrekin bizi izan nintzen. Hari esker arinago pasatu zitzaidan 17 urteko erbestealdia. Denboraldi hartan asko aurreratu ahal izan nituen euskal etnografiari buruzko lanak. Nahiz eta oso lanpetuta ibili, etxera itzultzeko irrikaz nengoen. Nire konsolamendu bakarra Larrun mendira igotzea zen, Ernio mendia begietsi ahal izateko. Hura ikusten bainuen leihotik, Perune zahar nire jaiotetxean bizi nintzenean.